Euskal Presoa! Etxera! Euskal Presoa! Etxera! Ez daukat hitzik adierazteko une honetan sentitzen ari naizen guztia. Egun oso berezia da, niretzat eta nire familiarentzat. Goizetik une unkigarriak bizitzen ari naiz. Goizian Imanol agurtuz, geok espetxaren atarian, zuek egindako harrera beroa, eta orain ekitaldik honetan hemen nahi eta nire familiarekin izan da. Horregatik lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet, hemen egon nahi izanagatik, baina batik bat urte hauetan, sei urte hauetan, zuek eta jende askok emandako babesaren gandik, erakutsitako gertutasunaren gandik, maitasunaren gandik, azkenean guzti hori sekulako euskarria izan da espetxealdiarik aurrek egiteko. Hortik abiatuta goraipatuk nahi nuke preso guztion senitartekoek jokatzen duten papera. Euskal presok guztion senitartekoek egiten duten lana, egiten dituzten aleginak, egiten duten sostengua. Nere dagokidanez, hor izan dituk Josune, Maitane, Naike, Jon, ama, familia guztia. Baina une honetan azpimarratu nahi dut, eta goraipatuk nahi dut, preso guztien senitartekoek egiten duten lana, egiten duten sostengua, beraientzako txalo bero bat, beraientzako gure aitortza, eta baita etxera erakundearen zat. Hori esan da, nire lehen hitzak kepari buruz izan behar. Espetxe politika izan da kepa hilduena. Espetxe politika izan da kepak eraman duena. Estatua espetxe gaia baitu egin du. Erabiltzen ari da baiketa politiko bezala. Alde batetik eskubideak urratzeko, dispersiorekin eta inbat salbuespeneko neurriekin, baino baita ere, bake prozesua baldintzatzeko, eta baita ere prozesio politikoa bera baldintzatzeko. Estrategia aldaketak eman zenean, estatua ahulduta geratu zen. Unionismoa ahulduta geratu zen. Egoera batean geunden, nun unionismoak zegoen Gasteizen, Iruñako instituzioetan. Aldaketa etorri zenean, guzti hori aldatu egin zen. Badakizue, zer izan den estatuaren erantzuna? Presoen gaia hartu, presoen gaia baitu, helburu argi batekin. Bake prozesuak saboteatzeko, baita ere prozeso politikoa baldintzatzeko. Haiek erabiltzen ari dira presoen gaia, tresna politiko bezala, euskal prozeso politikoa baldintzatu ahal izateko. Eta guk, tresna hori kendu behar diugu. Herria gizartea, euskal gizartea, akordio politiko eta akordio sozialekin
Kendu behar diguk estatuari une honetan erabiltzen ari den tresna hori. Baik eta politiko bezala erabiltzen ari direna. Horregatik, argi izan behar duguk urrengo hilabetetan, Euskal presoek emandako urratza kontutan hartuz, gizartean daukagu erronka nagusia preso guztiak kaleratzeko. Gizartean daukagu erronka nagusia preso guztiak etxeratzeko. Espetxe politika hori, PPek egindako baiketa politiko horrekin, izan da Kepak eraman duena. Eta ez daki Kepa nune egongo haizen, baino ziur izan, alde batetik, gure herria Euskal Herria, ondo babestu eta zaingo dituela Maite eta Peru. Ikaragarria izan da, duela egun batzuk Maite eta Peruk egindako elkarrizketa. Unkitu ninduten. Oso hizkera argi batean esan zuten dispersioa zer den. Eta Espainiako gobernuak eramaten duen espetxe politika zer den. Ni uste dut elkarrizketa horretan zegoen benetako egila une honetan presoek jasatzen duten politikaz hori zabaltzeko gai izan behar garela. Zeren eta niretzako aspalditik ez nuen irakurri hain gordin eta ondo azalduta une honetan euskal presoek jasatzen dutena. Eta Kepa, lasai izan. Lasai izan, zeren eta zure ametsak lortu arte, borrokan jarraituko dugula, presoak etxeratu arte, eta euskal estatua lortu arte. Bestela, azken zei urte hauetan, denbora nahikoa izan dut hausnarketak egiteko, iraganak aztertzeko, eta baita ere etorkizuna marrazteko. Ezker Abertzaleko militante bezala, betik gaitasuna izan duguk atzera begirako hausnarketak eginda berkokatu gure estrategiak eta gure jarduera politiko eta sozialak. Eta hausnarketa horretan esan dezakedana da oso harro sentitzen naizela azken 42 urtetan Ezker Abertzaleko militante bezala egindako ekarpena. Oso harro sentitzen naizela Labeko kide bezala, Ezker Abertzaleko kide bezala, Euskal Herria eta Euskal Herriko langileen eskubideen alde, buruz eta bihotzez egindako guztiarekin. Oso harro eta oso harro izan behar gara Euskal Herria, Ezker Abertzaleak Euskal Herriari emandako ekarpen guztiarekin. Ezker Abertzalea gai gara atzera begirako hausnarketak egiteko, baina Ezker Abertzaleak herri honi egindako ekarpena ikaragarria izan dela, eta beti ikuspuntu horretatik hasiko gara hausnarketa guztiak egiten. Eta horrekin batera, esan behar oso harro sentitzen naizelak ere, duela 8-9 urte sustatu genuen estrategia aldaketarekin. Estatua eta estatuko batzuek nahi zuten Ezker Abertzalea zatitzea, nahi zuten Ezker Abertzalea indargabetzea, pentsatzen zutelako Ezker Abertzalea zatituta eta indargabetuta prozesu politiko guztia erabat neutralizatuta zegoela. Hori zen beraien helburua. Horregatik espetxeratu gintuzten. Horregatik zigortu gintuzten, baina gaur esan dezakegu,
ez zuten lortu. Ez dutela lortu eta ez dutela lortuko inoiz ezkera bertzaleren proiektu politikoa bertan bera egotea. Estrategia aldaketa sustatu genuenean gauza asko aztertzeko genituen. Baina batipat bige helburu genituen. Alde batetik bake prozesu bat eraikitzen hastea, ezker abertzaleak euskal gizarteari eskaintza berri bat egitea, eszenatoki aro berri bat eraikitzen juteko, hori zen helburuetariko bat, aro berri bat irikitzea, benetako bakea, bake integral bat, bere osagai guztiekin eraikitzen juteko, eta bigarrena, guk ikusten genuen, autonomismotik burujabetzara egiten ari zen transito politiko hori oso luzea, luzeegi egiten ari zena, transito hori aurrera ateratzeko, transito hori azeleratzeko, ezinbestekoa zela baldintza sozial eta politiko berriak eratzea eta horren arabera aro berria irekitzea. Guk gure ustez, Lizarratik zetorren trena ospetsuak, Loiolatik pasa eta gero, Ibarretxe planatik pasa eta gero, tren hori norazean zegoen. Eta gure helburuetariko bat zen, berriro, burujabetzaren alde, aldaketa sozialaren alde, zeuden indarrak, sakabanaturik zeuden indarrak, egoera berria sortzeko, ezker abertzalea bere eskaintza politikoa egin behar zela. Guk pentsatzen genuen, aro berriaren baitan, burujabetza eta aldaketa sozialaren alde, indarmetak eta berriak etorri behar zirela, konfrontazio demokratikoan gure helburu taktiko zein estrategikoak lortzen juteko. Eta egia da, azken urte hauetan, goraberak izan direla. Goraberak izan direla, eta kaso batzuetan, esan dezakeguk gure jendearen artean, sensazio desberdinak izan direla. Baina nik baikorra naiz. Nik sei urteko perspektibak hau aztertuta, baikorra naiz. Nik konbentzituta nagok, Euskal Herrian egon badaudela indarrik. Badaudela indarrik benetan, burujabetza eta aldaketa sozialen aldeko bidean, beste erabatean, azten oazteko. Badaudela indarrik. Nun, hor dago sindikagintza abertzalea. Sindikagintza abertzaleak, ni uste dut, testu inguru politiko eta sozial hau desorakatzeko izan daiteken aldagai nagusietariko bat dela. Sindikagintza abertzalea paper oso klabea daukala kontesto politiko eta sozial honetan. Indarrak badaude hor. Badaude indarrak ere arlo sozialean. Hor daukago gure esku dago dinamika, erabakitzek eskubideren alde. Hor dago sare eta kalera-kalera dinamika presoen eskubideen alde. Hor daude euskararen aldeko ekimenak. Hor dago borroka feminista. Hor dago gutun sozialaren aldeko dinamikak. Arlo soziala hor dagola, indarrak baditugulak ere. Eta arlo instituzionalean, ikusten badugu azken urte hauetan emandako aldaketak, ni uste dut ere, ondo begiratu behar dugula eman diren transformazioak. Ipar Euskal Herrian lortu dugu lehen aldiz herri elkargo bat osatzea eta instituzio minimo bat gure herria margotzeko izatea. Nafarroan aldaketa politiko emana dago, nahiz eta aldaketa politiko horren atzetik benetan aldaketa sozialerako urratzak eman behar.
eta Gasteizko parlamentuan badaukagu gehiengo zabal bat erabakitzeko eskubidearen alde. Eta bigarren indar politikoa independentismoa da. Beraz, indarrak egon badaudela sindikalgintzan, arlo sozialean eta arlo instituzionala. Zer egin behar, ordun? Ni uste dut indarrak integratu behar ditugula, bertebratu behar ditugula. Bakoitza bere autonomiarekin, baina arlo sindikal, sozial eta politikotik izan behar ditugula, konpartitu behar ditugula, minimo batzuk burujabetzaren aldeko estrategian. Minimo batzuk aldaketa sozialaren aldeko estrategian. Hori ezinbestekoa da, ilusio kolektiboa sortzeko, palanka berriak sortzeko, palanka berriak sortzen baditugu, indarrak bertebratzen, ilusio kolektiboa etorriko da. Nik argi ikusten ari naiz, azken urte hauetan, nire helduezo atalaiatik, zerbait falta zaigula une honetan. Potentzialki aukera handia ditugu, baina iruditzen zait ambizio falta. Herri bezala, izan behar dugu arrotasun san hori, ambizio falta hori, ezinbestekoa da etor daitezken erronkei aurreke egiteko. Horregatik, ni uste dute indarrak egon badaudela, eta denon artean, olako borontate, amankumon bat, borontate kolektibo bat, hegemonia herritar bat, eratzen joan behar garela, prozeso politikoa mobiarazteko, eta prozeso politikoaren bide horretan euskal presa guztiak etxeratzeko. Azken aldi honetan asko hitz egin da, benetan euskal prozeso politikoaren egoera ikusita malzaga posiblea den o ez den. Argi daukagu eliten arteko malzagak ez dagoela une honetan. Nik esango nuke benetako malzaga, une honetako malzaga, sindikagintza abertzalean dagola. Benetako malzaga gure esku dago dinamikan dagola. Benetako malzaga presonal aldeko dinamikan dagola. Benetako malzaga gutun sozialaren aldeko borrokan dagola. Hori da gaurko malzaga posiblea. Eta hori da garatu beharrekoa. Beraz, deialdik berezi bat egin nahi nuke, agian ez da nire lanik une honetan, tribuna honetatik eta espetxetik aterata. Baina bai ikusten dut, Euskal Herrian beste kultur politikoa sortu behar dugula, eta burujabetza eta aldaketa sozialaren alde gaudenon artean, beste dispozizioa, generosidak ere, beste motako harremanak izan beharko genituzkela, une honetan, batzutan badirudik bakoitza bere hipodroman korritzen duela, eta ez da gola benetan eremu diezberdinen arteko olako bertebrazio minimo bat prozeso politiko bezala aurrera ateratzeko. Deialdi hori egin nahi nukek olako filosofi berria eraikitzen juteko, eta bertebrazio hori lortzen juteko. Nik ere falta botatzen dute une honetan prozesio politikoa, autonomismotik burujabetzarak junberreko getarte horretan, eta estrategikokik euskal estatua sortzeko planteamentua daukagunean, ea euskal estatuaren alde gaudenon artean zerbait eremu zehatz bat lortzen duguke eratzea, herri bezala hausnarketak egiteko, herri bezala diagnostikoak egiteko, herri bezalako estrategia benetan denon artean egiteko. Behar dugu herri estrategia bat, eta herri estrategia hori batipat une honetan erronka moduan
burujabetzaren alde eta aldaketa sozialaren alde gaudenon artean egin behar dugu. Bukatzeko, une honetan berrirok mila esker gaur emandako babes honengatik, hemen egoteagatik, niretzako hori ikaragarria da une honetan olako hitzak zuen ganatzea eta nire nahi nagusiak une honetan, eta horrela bukatuko dut, Euskal presoak etxera! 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 Yeah.